Bueno, Euskal Herria Bildutik diru sarrerak bermatzeko errentaren sistema balioan jarri nahi dugu. Pobrezian eta desberdintasun sozialen gutxitzean ukaezina delako gure babes sistemak izan duen eragin positiboa. Uste dugu tamalez azken urteetan min handia egin zaiola sistema honi, alde batetik eraso populista eta bidegabeak eginik eta beste alde batetik murrizketa larriak ezarriz Eusko Jaurlaritzaren aldetik. Hala eta guztiz ere argi dago, diru sarreren sistema ez dela soilik ona izan dirua jaso duten familia horientzat bakarrik. Euskal gizarte osoak jaso baititu honen eraginak. Espainiako zenbait politikek euskal herritarren bizitza kalitatean eragin zuen kalteak leuntzeko ere balio izan duelako gainera. Eta horren adibide ditugu, adibidez pentsiodunak edo langile pobreak. Hala eta guztiz ere ikusten dugu horretarako mugak gero eta nabarmenagoak direla eta diru sarrerak bermatzeko errentak ez duela gehiagorako ematen. Ez duela une honetan gehiagorako ematen. Ez da nahikoa duintasunez bizi ahal izateko. Beraz, RGI-aren erreformarako ordua iritsi dela uste dugu. Gogoratu beharra dago borroka soziala eta ekimen politikoa eraginda sortu zela diru sarrerak bermatzeko errenta. Gure ustez ildo beretik heldu beharko genioke lege erreforma honi ere. Horretarako, abian jarri genuen prozesu parte hartzaile bat Eusko Legebiltzarrean eta azken hilabeteetan hainbat eta hainbat eragile pasadira Legebiltzarretik. Oso ikuspegi ezberdinak, oso bizi esperientzia desberdinak dituzten eragile sozialak izan dira, baina argi geratu da kontsentsu sozial zabal bat dagoela erreformaren oinarriak mantentzeko orduan. Guk bat egiten dugu kontsentsu sozial zabal horrekin eta orain kontsentsu politikoa bilatzeko garaia dela uste dugu. RGI-aren erreforma oso garrantzitsua da, gizarte aurreratu batek bere kideak zaindu egin behar dituelako, babestu egin behar dituelako, zaindu eta babesteko obligazioa duelako. Horregatik argi dugu abia puntua, erreformaren helburua babes sistema hobetzea eta zabaltzea izan behar da, eta horretarako estrategia orokor bat funtsezkoa da. Gaiaren garrantzia ikusita, uste dugu jarrera serio eta arduratsua adirazi behar dugula guztiok. Gure aldetik behintzat, azpimarratu nahi dugu prest gaudela talde guztiekin hitz egiteko eta negoziazio fase bat irekitzeko akordio oso zabal bat bilatze aldera. Izan ditugu jada lehen kontaktu batzuk Eusko Gobernuarekin, gure jarrera azaldu diegun gobernukideei eta gure prestutasuna ere adierazi diegu eta jarraituko dugu harreman horrekin eta gure jarrera eraikitzailea izango da aldi oro. Beti izango da eraikitzailea, orain baino lehenago gainera behin eta berriz Legebiltzarrean errepikatu izan dugun bezala, Nerea Kortajarena andreak behin eta berriz Jaurlaritzako kidei hala esan dien bezala. Lege on bat bideratzeko prest gaude eta lege on bat nahi dugu gure herritar guztientzat, gure herri guztiarentzat. Gure baldintza bakarra honako hau da. Legearen erreformaren helburua babes sistema hobetzea eta zabaltzea izatea. Hobetu eta zabaldu. Pertsona guztien duintasuna bermatu beharra daukagu. RGI-a gizarte kohesiorako tresna gisa sendotzea izan behar dugu helburu kolektibo. Eta hortik abiatuta, logikoa denez, ez dugu murrizketarik onartuko, ez kuantitateetan eta ez da baldintzetan ere, eta ez da kolektiboetan ere. Hori oso argi utzi nahi dugu. Eskubideen perspektibari heldu behar zaio ezinbestean, edo eskubideen perspektiba horretatik heldu behar zaio ezinbestean erreformari, eta bide horretatik izan beharko genituzke hiru xede nagusi. Egun sistematik kanpo geratzen diren pertsonak sistemara erakartzea, sistemaren eraginkortasuna handitzea eta kudeak eta hobetzea, eta sistema legitimatzea. Orain Nerea Kortajarenak xehetasun gehiago emango dizkizue. Bai, egunon. Maialenek argi azaldu duen bezala,
Eragile oso desberdinak pasa dira azken hilabetetan legebiltzarretik, oraindik eragile batzuk ere pasatzeke daude. Oso eragile desberdinak izandu dira gainera, izandu dira sindikatuak eta izan dira pobrezia eta bazterketaren inguruan lanean aritzen diren oso eragile desberdinak, izan EAPN, izan Caritas bezalako eragileak, eta esan bezala konsensu zabal hori eraikia dago. Beraz, guk oso era positiboan baloratzen dugu prozesu partartzaile hori, helburu hori gure ustez egin batean lortua dagoelako. Eraikia dago gizartea ordezkatzen duten eragile hoien artean kontsentsu zabal bat eta orain guri dagokigu kontsentsu zabal horretatik kontsentsu politiko bat eraikitzea. Zentralidadea markatu digute eragileek, markatu dute argi eta garbi zein izan behar duen lege erreforma honek izan behar duen norabidea eta zehaztu digute baitare hartu beharreko neurriak zeintzuk izan behar diren. Beraz, zentralitatea markatua dago eta eztabaidarako elementuak ere mahaigaineratuak ditugu zentzu honetan. Euskal Herria Bilduk bat egiten du eragileek markatutako kontsentsu zabal horrekin eta gaur gure konpromisu argia erakutsi nahi dugu legebiltzarrean ordezkaritza duten taldeekin elkarlaneko espazioak sortu eta kontsentsu hori sortu duten elementuen inguruko eztabaida politiko hori aurrera eramateko. Hortaz, diru sarrerak bermatzeko erreformarako Euskal Herria Bilduk maingaineratuko duen proposamena, eragileek maingaineratutako proposamen horiek jasoko dituen proposamena izango da, bai norabidean eta bai neurri zehatzetan ere. Esan bezala ez dugu erreforma murriztaile bat nahi, ez dugu iruzurraren ikuspegian tematzen den erreforma bat nahi, gizarte kohesioa helburu kolektibo duen erreforma bat nahiko luke Euskal Herria Bilduk. Ikuspegi honetatik, besteak bestez, aurkeztuko ditugun neurriak, neurri xorta zabala da, besteak beste hauek dira Euskal Herria Bilduk eztabaida politikora eramango dituen proposamenak. Diru sarrerak bermatzeko errentaren inguruan 2008-tik eman diren murrizketak bertan bera geratzea eskatuko dugu, eta aurrekontu legearen 8. xedapen gehigarria zeinaren arabera prestazio sozialen inguruko 107%ko murrizketa mantentzen den bertan bera geratzea eskatuko dugu. Errolda eskakizuna 3 urtetik urtebetera bueltatzea eskatuko dugu. Diru sarrerak jasotzeko gutxieneko adina 23 urtetik 18-ra jestea. 2011-ko erreformak hasi zuen bidetik etxe bizitza bakoitzeko diru sarrerak bermatzeko errenta bakar bat jasotzeko neurriak orain arte onartzen ziren elkarbizitza formak ukatzea izango luke berehalako ondorio eta horren ondorioz guk hori ezin dugu onartu. Ez dugu onartuko beraz gobernuak proposatzen duen murrizketa berri hori, beraz guk gure proposamena da orain arte bezala diru sarrerak bermatzeko errenta bat baino gehiago edo bi egon ahal izatea etxe bizitza bakoitzean, egoera horrek edo proposatutako neurri horrek oso ondorio larriak izan ditzakelako zenbait kolektiboentzako, tartean pentsiodunentzako, tartean ezgaitasuna duten pertsonentzako eta tartean violentzia matxista jasaten duten emakumeentzako. Zentzu horretan guk izaera individuala duen eskubide bezala ulertzen dugu diru sarrerak bermatzeko errenta eta hein horretan pentsio bat jasotzen duten pertsonei eta ezgaitasuna duten pertsonei elkarbizitza unitate independiente izateko eskubidea ere onartzea proposatuko dugu. Bestetik, iruitzen zaigu diru sarrerak bermatzeko errentak egonkortasuna behar duela eta horrek berme batzuk eskatzen dituela. Ezin dugu pentsatu diru sarrerak bermatzeko errentaren zenbatekoa aurrekontu proiektuaren baitan geratzea edo zehaztea. Horregatik, Euskal Herria Bilduren proposamena diru sarrerak bermatzeko errentaren zenbatekoa kalkulatzeko erreferentzi bezala lanbide arteko gutxieneko soldata errekuperatzea izango da. Arrazoizko ikusten dugu, egun lanerako pizkarriak jaso ahal izateko denbora muga bertan bera usteko Jaurlaritzak egindako proposamena, baina ikuspegi horretatik ezin dugu konpartitu pizkarri horiek zenbatekoa 400 eurotara mugatzea. Neurri batean, badirudi, gastua antolatzeko ikuspegi batetik planteatzen dela neurri hau, eta finantziatzeko modu bat izan daitekela, eta nolabait,
langile pobre hoiei ba bizi duten egoera prekarioaren koerantzule egiten zaie, eta hori gure ustez onargarria ez denez, iruditzen zaigu ondo dagoela bizkarria jasotzeko denbora muga zabaltzea, eta hein horretan ba, sistemak ezarritako prestazio orokorren mugak kontuan harturik kalkulatu beharko liratezkela prestazio horren zenbatekoak. Aurren pobrezia egoeraren aurrean ere diru sarrerak bermatzeko errentak izan behar ditu erreformak, eta zentzu horretan izan behar duen eraginkortasuna areagotzeko neurria proposatuko ditugu. Eta zentzu horretan gure proposamena da bertan bera ustea diru sarrerak bermatzeko errentaren diru sarreren konputo egiterakoak finalistak ez diren prestazio guztiak elkarbizitza unitatearen diru sarrera konputagarritzat hartzeko proposamena. Eta bestetik, familia osagarrien izaera erregresiboa bertan bera uztea proposatuko dugu, eta adin txikiko guztientzat eskubide individual bezala ulertzen dugun ikuspegi horretatik, adin txikiko guztientzat 120ko osagarri bat aplikatzea proposatuko dugun. Bestetik, azken urtetan predominante izan den iruzurraren ikuspegi hori gainditu beharra dago erreforma honetan, eta horregatik kontrola eta kudeak eta hobetzeko neurriak ere proposatzen ditu Euskal Herria Bilduk, baina orokorrean diruzarrerak bermatzeko errentaren sistemak bere izapidetzan gure erkidegoko beste sistema publikoetan erabiltzen diren identifikazio eta zertifikaziorako metodoak erabiltzea izango litzake gure proposamena. Aurkeztuko ditugu baita ere kudeak eta arindu, erraztu eta izapidetza denborak azkartzeko neurri sorta bat, hori ere funtsezkoa delako eta zentzu honetan azken urtetan desdoikuntza importanteak eman direlako, eta baita ere iruditzen zaigu importantea dela genero perspektibari heltzea. Diru sarrerak bermatzeko errentak emakume aurpegia badu ere, sistema osoa gizonezkoen kasuistiken arabera antolatua dago, eta horregatik Euskal Herria Bilduk zenbait proposamen aurkeztuko ditu, bai indarkeria matxista pairatzen duten emakumeen egoera eta kasuistika hoietara egokitua izateko diru sarrerak bermatzeko errentaren prozedura guztia, baita etxeko langileek egun dituzten izapidetzan izaten ditu zuten arazoak gainditzera bideratutako neurriak. Bestetik bada kontu bat, seguraski erreforma honetan diru sarrerak bermatzeko errentak duen erronka handienetako badala, eta da izaera bikoitza duen eskubide horren garapenerako bidea irekitzea, ezta inklusiorako bide horri erakustea. Uste dugu azkeneko urtetan ez dala asmatu inklusioaren ikuspegi hau diru sarrerak bermatzeko errentan txertatzen, galdu egin dela inklusiorako helburu hori, eta iruditzen zaigu diru sarrerak bermatzeko errentak bere jatorrian izandako planteamendua berreskuratu behar duela. Eta zentzu horretan, bizitzan prekarizazioaren kontrako estrategia sendo bat martxan jartzea eskatuko diogu Jaurlaritzari. Azkenik, sistema legitimatzera bideratutako neurri sorta bat ere proposatuko dugu, diru sarrerak bermatzeko errentaren inguruan herritarrek duten ezagutza maila handitu eta sistema legitimatu eta prestigiatze aldera. Hau da laburrean, ze gure proposamenak neurri askoz gehiago ditu, hau da laburrean Euskal Herria Bilduren posizioa, gizartearen isla den gizarte eragile horiek sortutako konsensu zabal horrekin bat egiten duena. Euskal Herria Bilduren babesa izango du gobernu honek ikuspegi murriztaileak alboratu eta kontsentsu zabal horrekin bat egiten baldin badu. Mila esker.